Euskara lanerako ikasteko eta fakultatean jarduteko hizkuntza nagusitzat daukagu Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultatean. Gainera, Euskara biziberritzeko prozesuan eragile izateko erabaki sendoa hartuta daukagu. Euskal kultura eta hizkuntza oinarri izanik, mundu zabalari begira ikuspegi eleaniztun eta kulturaniztunarekin jarduteko nahia daukagu gure aktibitateetan. Hala, Euskal Herriko eremura zuzenduriko proiektu eta eskaintzak euskaraz eskaintzeko konpromisoa hartu dugu, eta beste hizkuntzak baliatzen ditugu gure egresatuen garapen profesionala osatzeko edota gure proiektua beste testuinguru edo hartzaile batzuei helarazteko. Horretarako, estatutu sozialetan jasota dugu euskara dela gure lan eta erabilera hizkuntza nagusia, eta hori bermatzeko baldintzak zaintzen ditugu. Hizkuntza politika batzordearen eskutik lantzen garatzen eta ebaluatzen dira esaterako erakundeko hizkuntzen erabilerari dagozkion alderdiak. Adibidez, eremu akademikoan testuingurua hezkuntza proiektuak eta hizkuntza proiektuak eskaintzen dute. Horren baitan lantzen ditugu alderdi kultural, soziolinguistiko eta linguistikoak modu esplizituan. Lanketa horiek egiteko, estrategia anitzak aktibatzen dira graduetan. Hala nola, hizkuntza tutoreza plana, modulu espezifikoak ingelesez, soziolinguistikaren lanketarako moduluak, euskara gaitasuna hobetzeko ikastaroak, bizitza unibertsitarioan ikasleekin batera garatzen diren ekimenek ere merezi dute aipamena. Ikasleak eragile izan daitezela bultzatzen dugu, eta hala, euskara eta euskal kultura sustatzeko askotariko ekimenak egiten dira fakultatean, eremu akademikoarekin lotutakoak batzuk, eta ikasleek euren kabuz proposatu eta gauzatutakoak beste batzuk. Ikerketaren, transferentziaren edota etengabeko prestakuntzaren kasuan aldiz, baldintzatzaileak aztertuta erabakitzen dugu eskaintza, proiektu edo egiteko bakoitzean garatu beharreko hizkuntza politika. Egiteko moduetatik harago, ezagutza ere sortzen ari gara eleaniztasunaren, kulturartekotasunaren edota euskararen eta euskal kulturaren inguruan, egindako lanaren zabalkundea eginaz, izan euskal testu inguruan, izan nazioartean.